Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorri txorienera. Asteragoaz, gaurko astearte hau, eta, bueno, banik gaurko errezeta hau, zertan baliatu ez da gaur, San Blasak eta, ez. Bai. Gaur segundan gaur. Mundu mailako asenarioen eguna, nazioarteko eguna. Bi ekarri dituzu. Bai, baina inoki batzuk imarri dituralako. Vale. Ningo ditut asenario inoki batzuk, guantxalea eta perretxikoekin eramango dira jungo dienak, ez? Orduan, bueno, horako hauntz gazta bat izango du gainetik botako diona, inokiak ez dakizunentzako, batzuk pasta ditzen dira, ez daukaz ikusi pastarekin. Azkenean da, patata egoziak irinarekin, arrautzarekin nazten da, eta hauek egosten dira pasta izango asan moduan, baina guk asuntan, laranja kolore ikutu bat emango digu, asenarioekin, eta lagungarri esan dakoa, pertxikoak, eta guantxaleak gero aipatuko dula zer dan. Hori esan da, ni prest eta berorrek. Nik laranja kolore ikutua emongotzat kalabazakin. Bueno, jasotze dut gure lankide Alesen mesua, mesedez, kalabaza gehixegin jozue denboraldi honetan. Bale. Paso zaitxe beste osagai batera. Bueno, azkenengo errezeta nire partez, kuiakin, eta ingot, kuia erre humusa perretxikoekin. Perretxikoak hartu ditut bebai zure errezetatik, eta laranja kolorea. Beraz, hori daukau amon komunien. Txan, nik atzoetxean porrosalde nuen kuiarekin. Eta hori ekarri nahi nuen ona. Ezin da, orduan, denboraldi honetan. Ez, hori etxean eta zure bizitzan pribatu. Bale. Bueno, hoxe, lehen errezeta hau izango da eta horrela joango da. Patatak eta asenarioa lapiko batean jarri, urez estali eta egosten jarriko ditugu. Asenarioak 10 minutukin nahikoa izango dute eta patatak 35-40 minutu beharko dute. Zuritu patatak, birrindu eta gopor batean patata purea, irina, asenario purea eta arrautza gorringoa jarriko ditu. Ondo nahasi eta hori bildu eta gorde. Sartakin batean guantxalea xerratan moztuta gorritu eta gorde. Koipe horretan bertan baratxuria talba bota, perretxikoa xerratan moztu, salteatu eta bere gorde ingo du. Inoki horretik bola batzuk atara, luzatu eta intxaur baten tamainako atalak aterako ditugu. Ure irakiten jarri, hauek bota eta 3 minutuan atera ingo ditugu eta perretxikoei gehituko diegu bere urarekin batera. Salteatu pixkat eta gorde. Gazta saltzeiteko, gazta eta esnea nahasi, birrindu eta biberoi batean sartu. Zerbitzatzeko garaian, inokiak perterean jarri, gainetik gazta krema pixka bat eta bukatu guantxale pusketa batzuk gainetik botaz. Orduan, bueno, boixe, gaur ingot, gure etxean enzalaia erruziarraiten da moduan, lehenengo bia batera jarriko ditut, kontutan izan da, asenarioak denbora gutxio beharko dutela. Gure etxean egiten duana da, usten ditut, 21 minutu patata egiten, eta gero, sartzen diot, asenarioa eta arrautza. Arrautza azkenengo 10 minutuetan. Orduan, hauek, urez estali, gatza botako ditu, eta hauxe. Egosten. Oso ondo. Bueno, inokiak daukie jatorrixa Italian, Itarriako iparraldian, nekazaritza landan, eta tradizionalki egiten die patata egosixakin, irinakin, eta noixian behin arrautzakin, ze azkenean hori zaukien eskuragarri, naiz eta gaur egun ezagutza ditugun asenarioekin bebai, nik hemen txorinen oindala 2 urtein itxun kalabazakin bebai. Erremolatxanak, gorri-gorriak. Hori da, beraz, bueno, egisa da, errezta bat, joku ematen dauena, badala. Eta merkia gainera, eta, bueno, kasu honetan, osai gehiena badauzkazue, guantxalea ez duzu izango agian etxean, baina irugiarrarekin indezakezue, azkenean. Hau da, horre karbonara erako errezeta tradizionala erabili beharko zana, baina mundu guztiak irugiarrarekin ikusi du. Jendiek igual ez zauden ezagutuko, holan pieza guztixa, holan ikusitxa, ez? Ze ikusten baduzu, moztuta eta xerratan holan bandejatxo baten zerbitzatuta, igual esango zu, guantxalea da, baina holan, den taldeekideen artean egon die hori zalantzak, Piperbeltzan kontu hau, ez? Gaineko piperbeltz guzti hau, zerbait oso esanguratsua eta guantxalea, ez da, inoiz ikusi bat zuen saltzen da, eta piperbeltz pila badauka. Eta honekin, hori moztuko dut, eta ikusiko zuen hogan, erretik moztuko dut, eta xerratzu moztuko ditut, baina piperbeltzarena, bai, oso esanguratsua. Ontxeia, ikusten da, ezagun haua. Baina, bueno, jalan behar askontzago, irugiarra erabila duzu, berdina.
Ba, Italiako immigrazioak egin zauen, ego konora alde edo, horra joan zen lanbila. Argentinara, Uruguayera, Paraguayera, eta gaztelera ikasi da, euren komunitateak bebaian zabaldu zituzten. Eta berez horregatik inokiak asko jaten dira Argentina partien. Honek gaina, itxuria badaukie, hilabete bakoitzeko 29. egunean, hau da, gaur, naiz eta, otxaiak 29 gaur ez da, ez gaur, ostiralean izan zen, orduan hor gaude, lau egun gora bera, hori da zorionak. Hori da urtarrileko 29. A ber, lehengo astean ez dela bi aste batek urte berri hon esan zian oraindik. Eta hilabete pasatzen baina. Orduan, jare, zaitu ekusi, iaztik eta urte berri hon. Vale. Nik uste dut muga aste baten geratu bidala, edo 5 egunetan. Erregen ostin ja, ezin ja. Hilabeteko 29. egunean jaten dien inokiak Argentinan. Eta horrek azkenean dauko jatorrixa, lehengo egunean kutsina puberta horrei buruz hitz egin notzun. Dala, janari txiroan edo Italiako janari umilean. Azkenean, hilabete bukaera dutzen da zeuskazu, irina, patatak, arrautzan bat, eta listo. Eta orduan horrekin itzen ziren inokiak. Inokia dator inoko hitzetik, eta inok nahi dago esan, hau zera, opillak edo piesatxoak. Beraz, horti pluraletik, inoki, horti dator. Eta, niri gustatzen jate gisa esan. Horan, perretxikoekin eta iruiarrakin ez ditxu probau, baina udonetan sorrento aldian egonaz Italian, eta sorrentina da asko jaten di inokiak. Eta nola dirolat? Izena, dotorea, ez da, sorrentino da. Tomatea eta gazta. Pero gaur gure txeko erara. Makarriak itxen baitxozu etxian, sorrento erara inditxot maitia. Urrengo, gorda inbar dut hori umei hori botake, eta zer da hori? Tomatiarekin da, gaztarekin, ja, esan hori. Gure txeren badakizu hori dela, beti lehenengo galdera bakarriten dutenak hauen da, zer da bafaltzeko? Zukaldera etortzen di horretan, zer da bafaltzeko? Ez dakit. Normala da. Ez dakit. Zuk, nire amak bezala esan, zer hau jateko janarixa? Beti, janarixa, hori izan erantzun bakarra zautan nire amak. Vale. Badau beste oitxura bat inokiekin holan lotuta, eta da jartzia txampon bat plateran azpixan. Txampona, platera, inokiak. Gero, zerbitzatzeko garaian, utziko dute topatzen. Bilete bate balio? Badoko. Zelan dan jendea beratza, Bale, ez, bostekoa da, nize ustezu. Nik egia da telefonan, hor, ez da izu nola funda jartzen digugun da. Atzekaldian da, beti, amarrekua bat eukitzen dut. Irauten diala gutxi, ze gero, karo, ogia erostera noa, eta, ostra, dirurik ez daukat. Hor ataratzen du, baina, ez da txarra, bitxura txar pixkatera mantia, kondaira... Eta zati da hori? Hori, esamen dator. Kondaira dator, Santa Pantaleonei esker, zeinek, esaten zen kondairak, familia batek, txampon bat aurkitzu zauela, da horrek eman zotzala, gero oparotasuna, da dirua, da sorte hona eman zotzela. Orduan, horti dator. Da, Argentinako kondaira txikitzu bat. Funtzionatzen du? Ez da, probau, gaur probauko. Vale. Eta ez du jartzen zen. A ber, kukuarena badakigu unekon, hori zientifikokia demostratuta dago. Zein da kukuarena? Kukua entzuten duzunean lehenengo aldiz diru eukiten mazu poltzikoan, urtia ondo juten da. Hori, eta hori zientifikoki demostratuta. Badaude, NASAko zientzilariak eta etorri direnak ona Euskal Herria, Euskal Herrian itetan zerbait da bakarrik. Eta joan izan dira, 20 pertsona diru gabe, eta 20 pertsona diruarekin kukua entzun dute, eta dirua zeramatenak urtea oso ondo joan zaie. Eta beste iaz. Vale. Jasotzen dut zure teoria. Patri, ez serio, hau da, niretxea sakratua, ez da esaten hori katu beltzateko, ez, ni udaberria datorrenean beti mendira diruarekin bazpa. Benetan? Bai, eta urte diru gabe harrapatu nion. Baina, sorte txaba ez tozu zen. A ber, zango izuten kotxeko aberi etortzen danian, zelan gabiltza. Da, horretako bakitut, txampon bainokin azpixan, eta atarako batzu dirua. Barra. Ados. Argentinatik Afganistan edagoiaz. Zertotxo bat. Zerako bidaia. Hizkuntza hartzekoa, oitxura berdinak. Eta zer lotura dauko bortiko, zer? Azenarioak. Gaur esan duzu, egun internazionala da, azenarioena. Bakitzu egun internazionalen funtzionamendua zelan dan. Urteko egun bakotzan dako. Egun bat dau.
Dana daukate, erozer kontu. Protagonista bat beti badau, eta gaur azenarioa da. Eta azenarioa etxekotu zen Afganistanen Kristo aurretik 3000 urte dala. Vale. Eta bueno, han hasi ziren etxekotzen. Hasieran esan zurtoinagatik itxen, gaur egun zurtoina jaten dugu, hau da lurrazpixan landatzen dana. Baizik eta ostuen gatxik eta asixen gatik. Abetxo. Bai. Beraz, bueno, politxa zen, baina ez da gaur egun ezagutzen dugun azenarioa bezala. Gaur egun ezagutzen ditugunak ze koloretakoa dira. Bakit danetati dauz. Bai, baina hori naita izan, laranjarena, ez? Hori, bai, kontatu izan du hemen, hori Holandarren konturo bat dala, ez? Bai, hori da, garai baten moreak zien, eta gero barrutik laranjak, eta gero, gaur egun laranjak die. Bueno, gaur egun laranjak, eta kolore danetakoa da. Bai, horiak eta hemen izan ditu. Errekuperatzen olako varietate, antzinako varietateak, ez? Moreak, horiak, gorrixkak, zuriak, beltzak, hori patata bezala. Hemen guk txorien izan ditu beltzak, zuriak, moreak eta horiak, uste dut. Hori olako emaz, horiak izan ditu. Bueno, nik hemen lagunok ikustu zuen, oin koiperik ez dio bota, guantxale edo ez, eta oin jungo da bere koipea botatzen. Dana nahi dut, kurruskarik geratu nahi dut. Hau geratu behar da, koipe guztia askatu behar du, eta gainera koipe desente utziko du, kendu ingo dio pixkat, eta bertan baratxuria tala bat botako dut, eta korrituko ditut gure perretxikuak hor. Orduan, inbehar bat zen dute, olako karbonara bat, olio hori, gero erabiltzen dute pixka bat, gorringoekin nazten dute, eta gaztarekin, eta gero egosketako urarekin da, hortik gatatzen da karbonara. Ez da esne gaina, sentitzen dut. Kontatu dizu, baina. Justo ya jendeak hori bakit. Batzuk baita bestatzuk oraindik jarraitzen dute karbonara iten, hoxe, esne gaina, bota, lepota, venga. Baina gozua da baita, ez no esaten ez. Batzuk ondiokan ez dakixe, azenarioak segatxi dien laranjak. Lehen esan duzu, herberatatik korteik datela teoria. Eta 17. mendean, Holandako Orange Nassau errege etxian bultzatziarren, eta Espainiar imperiaren aurkako matxinada sortziarren, laranja kolorekoak sortu zituzten, edo inzabien olako eraldaketa genetiko bat azenarioetan. Baina ontsa hasi berpizten moreak dienak, eta esaten daue antioxidatzaile askoz begeixau ditxula. 24 aldiz geixau. Bai. Baina eta piztarako azenario bezain hona die? Bai, bai. Hori bebai beste hori ez da bito batan, edo bito bat edo asmatutako teoria bat. Zerbait izango da, baina izango du hortik ere, asmatuko otarik, edo ez da. Hori da. Oso no, itxura goxua, perretxikoak, bueno, a ver, kombinazio... Eta niokia. Hau goxua ongo da, bai ero bai, eta zuetako gehiena badakizu. Hau, gorritzen, hemen usaia zorar, piperbeltza nabaritzen da. Eta nik, bitu egia esan, guantxale hau, hau Italiatik ez da, hemen, Euskal Herrian da, eiten dituzte, badaude ja, olako urdaitegi batzuetan da egiten dana, eta nik Sardinian egon ginenean, erosi nuen, eta inien karbonara bat, eta, ostra, botanion koipe pixkat hemendik ero iteko, eta ume zitzaien fuertegi, nire bai, ostra, potentea zegoen, egia esan, ez da ditu guantxalea gat izan, ero gehi botaniolako ero, baina bikotea besan zidan, hau fuerte da, batzuk egongo die, bestia baino ondu hauak bebai, bera... Ez dakit, baina koipia desente botazidan, hone baino desente gehiago, eta... Esan arabera izango da. Azkenean, guantxalea, gaur egun, badakit, irugiarra aldo zuela erabili, baina, bueno, guantxalea beste parte bada, irugiarra hemendik dator, eta guantxalea hemendik. Da holan, hemen lepapia. Lepapia, paparra. Lepapia, eta, bueno, hor dauen gantza dau, goxua. Hau nun saltzen dan, holako denda espezializatutan, denda italiarretan, edo produktu italiarrak saltze dituzten dendetan egoten da, interneten, edo bueno, lan, ez dakit, supermerkatu handi-handixetan nik ez da sekula ikusi. Bai, hasi dira ekartzen, Hasi dira ekartzen. Baina, lan, osua ez, lan sobretxotan igual. Osua, bai, nik ez da sekula ikusi, bai. Bello, berez, eskoaz ez horrek esaten. Gaur, erabile behar nuen Italiako olako urdaiazpiko berezi bat, espek deitzen dana. Eta oso berezia, eta hau bai eskatu behar izan duela kanpotik eta. Ez dakize gertatu. Bereiek esan diate dendakoak norbaite jaso zuela. Nire bizilagunek inok ez du jaso, eta nire etxean... Hori esan dotzue. Fiatzena, nire bizilagunetan benetan, hortaz... Zigorren bizilagunen bat, gaur medizionatzeko espeko gitarteko bat gaztakin...
Ez dakit, Patri, baina nik fiatzen nahi die bizilagunetaz. Orduan, oraindik ikerketa irekita dago, Vale. eta atzo azkenengo momentuan esan nuen, zerbait aurkituko dut, eta jongo naiz. Eta guantxale aurkitu nuen, esan nuen. Eta pieza osoa, Eta esan nuen, bueno, hauxe erabiliko du. Eta, esan dakoa, hemengo marka batekoa da, eta guantxalea egiten dute, eta pieza, eta harritu ninjun. Baina, berez, espek eta bagenukan, hortaz hitz egiteko asmoa, ze bada, urdai azpiko berezi bat, eta iristen bada, ero bizile lagunen batea harrapatzen badit, ekarriko dut, eta ez dakit nola, eta ingo. Ogitarteko baten bada ere, Patri, sartuko dut. Nik ogitarteko baten ezingo jan, estekia da nontan, baina, bueno... Baina kozinatuta, kozinatuta. Labian sartuko. Kozinatuta, ez? Edo kozinatuko, bai. Asmoa da kozinatuta eitea, da ketua dan, urdai azpiko berezi bada, eta zapore oso berezi euskala da. Espek barik geratu gara. Hori da, espeka, ontxe ja atala dozula, da urdai azpiko ondua eta ketua da, da Italiako iparraldekoa, inokiek ustela, beraz ez dakit lan horregatik jarri dituzun elkarrekin, eta 13. mendean sortu zana. Urdai azpiko normala da, baina dauka, erramuan zaporia, ipuruan ikutua, eta bada, zeo-zeolan, espeziatua, guantxalea bezala. Orduan, hainbat elikagai bezala, garai baten nekazarixak elikatzeko balixo izan zauen, eta gaur egun egoten da Tirolgo jai eta jaialdi ospetsuetan. Baina, badau bat, Spekfest deitzen dana, eta bertan, guk bauk, ez dakit, Araban patataren festa, eta bauk txistorran festa, eta Idiazabal Gaztan festa, eurak espekaren festa daukio. Eta izen olakin, Oktoberfest, ez dako zekus. Zu juntzinen urte baten, ez? Nintzen Oktoberfestera, bai. Onbidatuta. Hau, ez duzuena esaten, Alemania guztian da, ero Munitzen da. Munitzen bakarrik. Bai. Gero ingo dituzte, Bilbon bebai ospatzen da, Oktoberfest, olako festival bat, baina tipikoa Munitzekoa da. Erran nime guztu bat potentia egiten da, Hernanikoa ere igual agian ezaguna. Hemen baratxuria bota dut, gorritzen hasia da dantzan, eta perretxikoak oli hontan bertan salteatuko ditut. Salteatu ingo ditut, eta gero, sartaian bertan gordeko dut, eta asmoa izango da, gero inokiak egin da euskagunean, hemen dena bukatzea. Oso, no? Ez, aipatu dugula, espeka edo urdai azpiko hau, lehenko gonean, Lukenek, gure gidoiradiak, kontauzuztan, zabilela holan sare sozialetan, begiratzen bidixuak, eta agertu jakola bat, Bask Nachos izenekoa. Errezeta bat. Eta, errezeta bat baino, errezeta oso birala da jende asko kitzen zauena. Orduan, hau da, Amerikar baten bertsioa, Euskal Natxoena. Entzun, zehonek delitua dauka, eseri aurrena, mesedez, eseri zaiteztez kurbak datoz. Eta ondo heldu, mesedez, ze Euskaldun, mesedez. Bota, Patri, mesedez. Natxoen berrinterpretazioa hau, da totopoen ordez, edo hau honek harto Natxoen ordez, poltsako patata frijitsua jartia, holan platero baten oinarri, eta gero, nik uste dut Euskal Gastronomia, Espainiar Gastronomiakin nahasi da bela, ze gero sartu dituzte hor urdai azpikoa, mantxako gazta, olibak, piparrak, hori bai guria, antxoak, hori bai guria, eta dana nahasitxa. Ez dakit nori otuko jako nau asmatzia, eta honei Bask Nachos deitzia. Euskalduna da, poteko piparrak, ez? Eta antxoak gaina aukeran jartzen duela uste, esaten duela. Orduan, nik ez dakit, igual Idiazabal Gazta bat edo aukitzen bazauen, eta ez dakit Euskal Txerri bat, baina, antza hau da platera, eta egokitzen jako New Yorkeko jatetxe bati. Orduan, aldizkari batek, abientako aldizkari batek, Food and Wine aldizkariak, horren berri hartu dau, eta blogari pila bat, eta jende pila da biruntxe, errezeta hori, kopixatzen eta eitzen. Honek, galtzeo ez da Lukenek... Idatzea zaie, beraiei, esaten, sorry. Inglesa zuk idatziz. Bai. Orduan, Lukenek jartzeo ez da. Zuri galdetzeko. Bota. Zigor, arro egotekoa alda? Oso. Mantxa. Euskaldun bezala? Konkistatu mantxa eta hori guretzako ekartzen maitu Euskal Herren, ez. Baiz, ezke, egia da, gauza bat, geuria, ezaguna itxen danean, gu arro sentitzen gara, ez? Nik panintzenian lehenko aldiz... Idiazabal Gazta gutaz. Claro, Idiazabal Gazta. Nik panintzenian lehenko aldiz Nueva Yorkera, panintzenolako merkatu batera, eta han zauen ardo denda bat,
dan txakolixa zauen. Da horrek itzen dutzu ilusioa, ez? Edo ikuste duzu, bertako gazta bat, edo olako jatetxe bat, baina, honen bertsioa, basmatxozen bertsioa. Ez. Bueno, lagunok, perretxikoak hemen egiten, gazta saltza bat ingo du. Hemen, hau biberoi batean sartuko du, eta gazta hau da, hauntz gazta, xamurra, irakin aldi bat ingo du, eta ingo guna ondo desegin, eta gero biberoian jarriko du, azkenean, polita aldera egiteko. Ez duzu ezetan biberoi batean sartu bat. Oiara batekin berdin aldu. Itxoin behar duguna, azenarioak kutu ditut, pixkat pintzakin zapaldu, eta oraindik gogorra daude. Hauekin kontutan izan, gero irabia gailuan sartu behar ditugula, eta pure bat egin behar dugu, ondo birrindu behar ditugu. Eta patatak ere, oraindik, patatak jakiteko nola dauden, sartu labana, eta erortzen bada, baina hau oraindik, kostein zei sartzea, pentsa. Orduan, patatak egin da dauzkagunean da zenarioak, etorriko gara, inokiak egiten, eta hau hemen iskinatean eukingo du, eta bukatzen, oraindik badago lana, baina txoi pixkat, segundu bat, zuetzako. Barre atatzen zei, zepurearekin burruka txiki bat izan dut, eta kostatu zegu, izerdia bota dut. Baina hemen garrantzitsua da, ez digo balio purea indako irabia gailuarekin, behar da, betiko pure pasagailua, gaur egun badu, dolako baratxurian prensa modukoa, baina patatantzako. Hemen daukagu, gure patata purea. Ingo duguna da, hau, ireki, irina, lehenko azenarioak inditugula berrindu, eta hau, irinarekin eta arrautza gorringo batekin nazingo du eta holako ore lankor bat, landu ore bat ingo du lan. Eta horrekin gero jungo gara hemen bolak egosten. Hori da, eta azkenean segatik jendiak pentsatzen dau niokiak pasta badala. Ezuk esan duzu, pasta bat ez da. Azkenean pasta egiteko zera biltzen da irina, arrautza batzutan, ez dauzetan, gatza eta ura, eta hemen patata saltzen jako. Egia da, patata pasta bat aldala izan, eta egia da pasta bezala jaten dana, da pastan saltzan berdinekin. Hori da, bukau espageti batzuekin, gaur ingo duguna, espageti batzuekin, edo makarri batekin, ez? Edo ravioli batzuekin, edo danakin, ez? Danakin ondo joango zen. Eta egia da, badauzela, niokiak txikitsuak, hau da, ontxe ingo ditugunak bezala, eta beste batzuk, haundixak, beteta doiesenak. Bai, betiak ingen nituen gaztarekin erremolatxanak, ez? Ingen nituen. Bai, gazta urdinakin, baina oso ondo joan zienak. Berez, barietate desberdinak baditxugu, eta jaten die, esan dakoa, saltzan pastakin. Guantxala daukaun hontan, aipatu izan dugu, karbonara, ez? Karbonara famatua, baina, badau guantxaleakin beste bi pasta holan oso ezagun. Alegia? Alegia, bat da amatritxiana pasta. Vale. Hau izango zen, tomatea eta guantxalea. Bai. Eta gero badau, pasta zotzona. Nun. Nahazten dituen, Igor. Bai, a ver, nigo garatzen naiz, barrakak. Yo tengo la chochona, tu quieres la chochona. Hori, jendea adima leukana gogoratzen da, eta zan panpin bat. Bai, sosketzatzen zutela. Bai, hau da zotzona, zetarekin. Vale. Zotzona. Zotzona. Vale, pargatu. Eta zotzona pastak nahazten ditu munduko honenak. Hau da, karbonara eta amatritxiana. Biak batera. Orduan da, karbonara eta tomatea eta guantxalaren arteko lan nahazketa bat oso goxua dana. Ez dakit nik txorienen egin jogun, baina, gero, aztertuko dugu olako gure errezetategia. Bai, nik esaten dizut, bestela izenakin akorda bengo zinen, Eta, baina, zuk ezagutu zuri? Ez dut ezagutu. Hori panpin bat zan, eta hau zan, ez da sosketa bidez egiten zan, eta hor speaker bat zegoen, orduan ez da, megafonia zen, eta holana ez da zuen, eta zan txotxona, panpina. Ontxe, hori aipatu duzula, tombolan kontua eta, bakitzu holan oso famatu egin dela esare sozialetan tombola baten jabia. Zeba? Holan, jaiz joeten da, tombola antojitos deitzen da. Eta bidixuak eta itxen ditu, eta tipua da, karismatikoa, eta berak saltzeitxu gauzak, eta hau non tokatu zait, antojitos tombolan, eta ana bezen dau, eta dauzkatu artikulu desberdinak. Eta bada gauza bat ez,
jaixetara lehen, barraketara joeten zinen, txurro batzuk jatera, baina tombolan gauzea pentsatzen dugu, zarkitua geratu dela. Baina jarraitzen dute, Baina jarraitzen da, Bai, barraka, olako handietan da, jarraitzen dute, bai. Eta sari potentiak emoten. Potentiak, bai. Honek, antojitos honek emoten da, sari potentiak da, igual horregatik inda ezaguna. Behitu. Bueno, hemen, irina, pixatuta neukan, pixkat gehiago bota dio beti badezpada, baina eskatzen dizun azkenen, patata egia da azkenen gutxiago junda, eta hemen jongo garela, oin ingo ditu, luzatu, eta holan, urran tamainoko, intxaurran tamainokoa, beraiek, gaina gero, sardezka batekin, badauzka holan, marratxo batzuk, oso berezia direna bereak, eta nahi izan eskero lan, perfekzio aldera jun eskero, inalko genituzke, eta oin izango da, borrela, honek, luzatu, eta gero, ataletan, moztu. Ura irakiten, eta honek zenba denpora behar duen irakiten? Bueno, normalien esaten da, urra aspira jungo dira oin, katza botako dira, urra aspira jungo dira, eta igotzen direnean, hori da puntua, ja inda daudela. Kalkulatu 2 minutu ero gutxi gora bera. Eurak bakarrik emongo dira. Eure bakarrik hori da. Eure bakarrik gora ikoko dira, eta hauek horrela utziko ditu, artizau, inongo marrazki egin gabe. Bestetara da, hartu eta sardezka batekin marratxo batzuk egin. Ingo dut beste bat, eta gero, honi zu emango diot, eta salteatu. Eta ingo duena da, hemendik ona botako ditugu, baratxuri atalak kenduta gero, arrantza iken uste dizut. Baratxuri, eta hori kentzen maiazu. Eta gero hemen, bere urarekin, hortan be izango da, espagetiak izango hasien moduen, Patri. Hau da, ur horrekin, almidoia izango duen ur horrek, ingo digu, saltza ez dizut esango lan lodi bat, baina pixka murrizten utziko dugu, eta hau izango da, gure inokien, saltza, kusuz, inokiak ez daukat hola misterio handiri. Saltzen dituzte inda baita, ez? Saltzen dituzte inda, baina gaur egun dana saltzen da behin, zigor, horrek... Ja, egiz esan? Bueno, inokiak egia da saltzen dituztela einjakuak, egositxak, egositxa eta saltzakin bebai. Bai? Eta gero, ikusi nabe nolako errezeta bat, interesgarrixa pentsa gatena, hori, ez dutela sekula probau, eta inokiak eroste dituzu einjakuak, hau da, holaxe, eta egosi biharrian, bau jendeak itxe ditxula airfryerean edo holan salteatuta. Eta holan geratzen die, egositxa baino gehiago frigituta, eta ez dakit, atentzia dituz ostan behintzat, beraz, hori da. Hori antzekoa, Patri, behitu... Ingo itxugu, horrek zotzona edada. Ez. Horan ekarriko itxugu biarrozetak. Ez, baina, ostiralean ravioliak intzen nituen, eta ravioli batzuk ezken nituen hone freskoak direnak, labean ero, airfryerrean ero, ez da hoiterik. Holako zerbait, horrek kurruskari geratzen dira, azkenean pasta freskoa da, eta pasta freskoak, labeko golpe batekin holan, kurruskari geratzen zen, eta horrekin genuen da, honekin antzeko izango, ez? Suposatzen dut. Bueno, hemen, ikusten duzu, berantza doaz, gero, dantzan dabiltza, baina gero, gore igoko dira. Igotzen direnean, hartuko ditugu, jasoko ditugu gure, irestontzi batekin ero, eta pasatuko ditugu ona, bere ur pixka batekin. Eta ontxe, utziko zuen, honek 3 minutu hemen egosten, eta zeituan gatoz. Ur pixka gehiago, eta zeituan honi gorputza zerekin emango dioin? Kurin pixka bat. Gero gazta saltzak bai, emango eta, ez? Bai. Gainetik apaintzeko izango da. Saltza lo ditu gehiago ingo digu gurin honek, eta hemen eskai lehorra ero freskoa baldin baukazu, adar bat, eta honi, oin, minutu erdiko, minutu batetako irekin aldia, intxaur muskatu pixka bat, eta platersako besterik ez du behar. Hori da. Ia, reseta aldatu inbar izan du. Berez, reseta bakizu ezala gaur, azenario inokiak perretxikoekin da guantxealearekin, eta ia utzi dugu azenario inokiak perretxikoekin. Ze guantxealearekin ez dakit ze arazo egondan. Eske batzuk ez zauzen hain politxak orduan kendu inditxu. Ja, aha. Kendu inditxugu hemendik. Bai. Eta, oin bai, ez? Egia da, ez duzuna gaztatu aukera, badauka pikante puntu bat. Ezkean piper beltzak emotatzen, Bai, eta... Ez da, holan kurruskari, normalen holan kurruskari jaten da. Eta hemen, egia da, horrek ez daukaik beste koipe. Saltzen dutena bat, normalen izaten du, kriston geruza koipearena.
Eta honek ez daukate horren beste. Gatz puntu ez dio probatu, baina nik uste dut ondo dela. Bai, Beti esaten dut probatu behar dela, baina... Eta guantxalea tartean. Eta gazta... Bai. Bueno, oin jarri duzuen telebista, honek ez dira porru patatak, ez dira patatak, ez. Gnocchiak egin ditugu, eta orain, gure hauntz gazta, saltza, Ziona. pixkat gainetik, eta ikutu kurruskaria guantxaleak emango dio. Eta, piperbetza... Gero zu keixatzen asko jandogula, hor guantxalian 180 plateren utzi duzu, geixa balgauen jan? Hau da, geroko. Ja, Geroko. Gaurko honi merienda gure seme alabak nahi dute, guantxale. vale. Launok, hemen dauzkazue, azenario inokiak perretxikoekin eta guantxalearekin. Hau, koiarakin janalko zen. Bai. Bai. Ez daukera bada? Ez? Ez da egit, bitu. Olako osagaiak tartean egonda. Gazta, guantxalea, perretxikoak, gurina, patata, Bai, gazpretio. azenarioa. Bai, hor non bai. Gaurko egun internazionala ospatzen. Bai, nik laranja batea nahi nuen. Koloratzaile bat izango da, no? No, Da bikain. Ontxe, bueno, Ona, laranja koloreanik bizixaua emangotzat. vale, Gure kalabaza gumusai. oso da. Esan dakua, laranja eta perretxikoak. Hori hauka baman komunian, zure eta nire errezetak. Beste danak guztiz desberdina. Berakatza. Berakatza bai, bale. Eta Italiatik ekialde hurbilera kasu honetan, Vale. humus bat eitzeko. Eta, bueno, hola xaingot. Kalabaza labian errekot 45 minutuan, olixuakin, gatzakin eta piperbeltzakin, eta bitartian erregoziko ditut perretxiko batzuk tipulakin. Gero birrinduko txitxirioak, berakatza, tainia, kalabaza errea, kuminoa, limoizukua, oliba-olioa eta ur pixka bat, eta zerbitzatuko dugu dana batera. Beraz, hasiko gara, osagaiak prestatzen, dana errex dagoela, Vale. kalabaza. Labean erreta, ez? Kalabaza. Hori da. Oso, ondo. Bueno, kalabazan inguruan, aipatzea, 1000 eta piku kiloko bat, hori kontatu dizuego... Ja pentsatzen hauenen, Ja bakit, zenbaki xa, esato, 1247. Kasi genuen, baina hortan Euskaldun naparra gara da, Euskaldunak hortan ere onenetakoa gara. Bueno, kalabazai aukerak pila bat, eta, bueno, errezeta honen inguruan nutrizionalki oso interesgarrian zerbait aipatu nahi nuen, jakin da, bueno, kuia daukagula, txitxirioa dauzkagula, tainia daukagula, azkenean tainia bakizu sesamo pasta bada, eta, ostra, nik sesamo zuk zenbat ezagutzen dituzu? Nik sesamoa ezagutzen dut argia, hau txuri-txurixa dana, bai. Gero bat txigortua dana, hau da marroiska, eta gero baltza. eta baltza, horre daude, ez? Nik uste, Ez, egonaz, behitzen eta hori, eta bakoitza bere berezitasunak dauzkate, hauek sesamo ale bakoitzak, batzuk antioxidatzaile gehiago dauzkate, bestia interesgarrien esate dute, eta zaien alortzen beltza dela, eta hori da gutxen, guk hemen badauka borratzek alde hortan beltza, baina, bueno, duela 3000 urtetik ero gizakek erabili duen jaki badala, eta bere olioa, bueno, errezeta guk ez daukagu horren beste ohituraik, bakizue bere 160 koipea dela, eta bere olioa ohitura handia daukago, hasialdean da erabiltzen, guk hemen egia esan, bueno, aurkitzen dugu, erabili izan du txorienen, baina neurrien erabili behar dan olioa da. Egia da, bitxia dela, sesamo olioa asko erabiltzen da hori Asia aldian, horako guoketan, pastan, sushian, edo horako errezta japoniarretan, baina ekialde hurbilean sesamoa erabiltzen danean, erabiltzen da Asian edo Tainean. Berezan asko ez da erabiltzen sesamoan olioa. Eta, bueno, gaur egun egia da eskuragai daukagun zerbait da, baina beti esan da, neurrian erabili behar duguna. Bai, hementxe, labera noia, eta kondu zigor zugatik ikasi eta truko bat, trukua. Zein truko?
truko hau. Ja, erretzea. Da, hola. Eta zer dago? Oindala 45 minutu zu ñokiekin zabitzen bitartean. Ze sartu duzu? Konfitatzen, karamelizatzen, ero frigitzen. Frigitzen ez, erreten. Vale, horretako ze temperatura bele ditugu? Bueno, eundala erogei, noski, dano dakizu, bai? Hor bestaldean esan duzu, eundala erogei! Zuek ez zarete, honek, txapelketak atatzen dinak galderanak eta holanda, Bai. Galdera batzuk, bueno, lehenko eta behin, erdi zientzilaria izan berda asmatzeko. Badode telebistako saio batzuta esatezu, ostra. Eta beste batzuk esatezu, nola ez dakizula, nik dakiteta. Nik uste dut, bueno, gut telebistan oitxuta gauz, bueno, baina lantalde txikisa gara, da, bi kamera daitxugu, baina nik uste dut plato batek emate dut errespetua, eta hortan, etxetik, claro, zu sofan zauz, eroso jarritxa, berbaitzen, eta erlaxatuta zauz, eta galdera batzuk ikuste dituzu, nik hori bakit. Claro, erresa da hortik. Ebentxe zigor. Bota. Ingot humusa, Vale. beraz hemen, txitxirioak jarriko ditut, bitxartean, perretxikuak ingo ditugunak, salteatu, eta gero, humusa zerbitzatzerakuan, jarriko ditugu, perretxikuak goitxu. Berez, ontxe goiaz humusa eitxera, Vale. txitxirioekin, eta inia, berak atzatala igual, biharrian, Ni gusto batekin ondo goia. Bai, Gero bikoteakin nolan, zakit, bi musu nahi badu eman, hiru. edo lau, Musuak, Kuminoa. sekul ez dira faltatu da. hemen txerimoizukua, Vale? hemen sartuko ditut, perretxikuak, Vale. karaitxu da, motaskotarikoak, Vale? eta, bueno, joango naz, holan birrintzen. Honek gero eramango dau testura hobetzeko. 50 mililitro oliba olio, eta testuran oso potolo geratzen bada, naiz, eta gero kalabazak emangotzan beste gorputzat, ura be, ondo etortzen da. Oso ondo. Hemen, bueno, humusakin ditugu pila bat, eta bakizu hor kolore ezberdinekin jolastu aldala, oso ohikoa eta ezaguna da, erremolatxak egiten dena, eta esan ikusgarrienetakoa badala, inal dituzue 3 humus ezberdin, hartu, oinarri moduan humus normal bat hartu, eta bati bota remolatxa pixkat, banatu 3tan, Bai? bati remolatxa pixkat gorri larrosa, gehiago gorria baino larrosa geratzen da, bestea kuiarekin, gube egingo du moduan, gaur, laranja, eta bestea txuria. Eta bakoitza bere ikutu emango dio, bere zaporea, eta polita geratzen da, hori, 3 koloretan jarriolan 3 katilu, eta gero, bueno, gure etxean ogizalea gara, zer esango ditu, bakit beraiek azenarioa eta apioa eta holako, bueno, oso ohitura handia dukate, tipuleta. Tipuletan, Jordanian dago izan ginenean, humusa ateratzen zidutenean, tipuleta freskoak hartzen zizkiuten, erditik laurdenetan ero moztuta, eta ogia beharrean, tipuletarekin, tipuletaren freskotasunarekin da oso goxua geratzen zen zerbait bada. Bada ideia goxua. Etxean egin nik, eta, bueno, azkenean tipuleta guztia nik jaten. Eta, bai, umieko gisa eta zuk azkenean tipuleta. Bai, oso klasikoa dira. Gure etxean klasiko handi batzu dira, eta ogisaleak dira, ogia erruz, bueno, no esaten erruz, kosta zaie, lehenik ogia beti mailan jartzen nuen, eta duela urte erdiero, iaz udanero hasi ziren ja, bueno, lehenko eta behin bultza iken ikasten, zen nik, ikustean, atzamarrak inolan, ogia da, ogixe, eskerreko eskuen, beti ogixe okibida. Koiaria bezala erabiltzeko. Lagungarri, hartu eta sardeskarekin eta ogixakin bultza, ero koiarakin batzauz patatak herriesarrera jaten, ogiarekin bultza, lagundu. Bueno, hoi, ikasi dute hori eta hori ja dana untatzen dute. Dana, gure etxean ensalaia beti dago, bustitzen dute. Ez da, hartzen dudala... Dilistak, patatak herriosa erara. Zainzuriei olio pixka botatzen diet. Han ere busti olio eta... Ona. Zeran da, zezina jartzen dudane, gauetan pikoteorako gustatzen zaigu, hori afeari moduan, pikoteo pixat, zezina pixat, zezinari olio pixat. Han ere, busti. Eta, bueno, bustilari ona dira gure txikiak. Ondo gustatzen ze ogia bustitzea. Nik uste dut, errezeta hau itxen botazu, humusana, ondo gustiko zara. Eta humus asko gustatzen. Gauza bakarra zigor, nik esadotzut, laranja ikutu aukiko zabra, baina... Hori dago, bueno... Nik uste be... Zelan. Baina hau ez, nik oin bertan, Holandako selekzioaren kamiseta zala esan behar dizu. Bai, ez da? Ez? Hori da, zure lagunak, nik bauka lagun bat, hori, hile horia dana, eta bek ez rubioa naiz. Ez, hile horia zara. Berdina, ez? Berak esaten dau, rubioa dala, baina
Alderantziz. Laraina, benetan zuek ez da egit, telebistan, claro, a ver, kaka. Gaur egun telebista kolorezkoa dauzkate jendia. Claro, hau garai batian, txurita baltzian zanean, baino, laranja, eta claro, bestaldian hor txurita baltzien ikusiko zenuten da, ez zenuten igarriko, nik hori ezautu dut, txurita baltzian, eta altzatu beharra, telebista katez aldatzeko. Egia da, aukera handirik ez zegoen, lehen erreza zan A, ero B. Eta ez zegoen, gero, bueno, zorionez Euskal Telebista ezagutu genuen, eta orduan, Etorri zan, baina altzatzia eta mandua ja lortu genuenean, mandua sofan lortze zuenak, horre zeukan estatus bat, horre botere bat dauka. Autoritatea, zan. Mandua izateko, gure etxean manduan eki da, inbertan. Eta berak esatu, baita, telebistako horregian inaiz zuzukaldekoa eta ama etxekua. Hala gauza kondo banatuta, hola. Eta lur, ahora ez, ongo estia burroka, mutila, ze simplea garen, aletxe. Bueno, argi dau, udazkena nolabait berpiztu dugula, naiz eta otsaian egon, hementxe laranja koloreekin da perretxikuekin, hemen perretxikuekin, eta kalabaza apurtxo batekin. Beraz, ontxe bakarri falta dana, honetako, nik ez dut berakatz freskoak ekarri izkixut, hobi xerra batzuk. Abetxo. Ondo pentsetan bajatzu, Atara guztazu xerrazko... Ba, inoski. Labana, mesedez? Hori. Eta nik uste dut, honekin lagungarri ona ingo dugula. Hemen bestela, holako pita hogi bat, eroango hogi lau hoiek erabiltzen dituztena, eta esan beraiek, kanpotarra zala esaten dizu, atatzen izkizute sardezka eta holan, baina Japoniarretan dana danez, beraiek hogiak indana. Eta daukie errestasun bat abilize behar. Urteetako esperientzia. Bai, hori da. Hona hemen gure kalabaza humusa. Hale, ba. Orduan, koiara bezala, ez? Holan. Listo. Kolorik ez dauka baina. Ematen Bai, dio, zaporea ematen dio, Goxotasuna ematen dutza, da... Eta kombinazioa perretxikoekin, erra. Beraz, bueno, etxean eitxeko. Eta etxean ikusteko txoriene. Bixarbe, hemen izango gara, gu... Hemen beti gauz. Bi errezeta klasikorekin, bakizue, astazkentan dakaguna, kontu pila bat, eta hainbat, ontakeri lantzea hemen bezartzen dituguna, baina, zingo dio, perfektu gazteina. Hori, Eskerrik asko, zerrenda. Agur.